ongi etorri guztiei. Altzako herritar talde batek euskalgintzako interesa zuten, nahia zuten Lourdes Zapirain egitekoa. Eta, gaur da eguna, korrikaren testu inguruan eta erretiro hartzen duelako. Erretiroa bai, baina erretiratu ez da erretiratuko joan den astean bertan onartu zigulako lanean jarraituko duela beste kontu batzuetan. Laguntzaile edo dena delakoa, beraz. Nik igual lehenengo gauza, txalo bat eskatu Lourdesentzat. Egon lasaior, Lourdes, ez eskatu, dejate llevar. Eta azteko behar bada, Josetxo hori eskatuko diegu etortzeko bere saxoarekin, eta Nieves eta Asier eta nahi duen guztiari gonbidapen egingo diogu aurresku herrikoi bat dantzatzeko Lourdesi. Nun daude mesedez dantza? Hortxe daude. Hau bazuek. Herri guztietan bezala, voluntarismo utxa. Genuen ideiarik ere, ez genuen inoiz klaserik eman, ez genuen inoiz ez alfabetatu egia, bakoitza banduen altzen moduan eta horrela ez. Eta hasi ginen, zazpila, bi talde genituen, txalitzen ez gogatzen ondo, baina bi urte edo hiru eman genituen, eta gero ia pasan ginen Eskola Nazionaletara. Eta ez da gini zenbat urte, 6 urte edo horrela, edo 5 urte, ez ginen ez gogatzen. Eman genuen, iaz, joan den urte arte. Eta jende gehiago genden, hor, sartu ziren, batzuk gutxi, beste batzuk sartu eta horrela. Eta han eman zuten baita Erkoldo eta Sotito eta Fernando ere bai, han eman zituzten 2 urte edo. Eta, jarraitu genuen. Eta, gero, Donostiako plangintza eta hori gintzenean, ikusi zen altza oso derri handia zela, handia zela, ez? Eta orduan, ikusten zen behar hori ez, jende asko bizitela hemen, eta zegoela zer bakarri, euskola eta posibilidade bat zedela euskaltegi bat egiteko ez. Eta hori zen. Entzun duzuen hori Lourdes zen, eta gainera pixka bat esplikatzen nola hasi ziren hemen euskara klaseak ematen, euskara eskolak ematen, eta nola sortu zuten Azpil, nola ibili ziren eskola nazionaletan ere, San Jose de Calasantzen, alegia, aurre ere, ama eta aita ibili ziren, Lourdesen ikasle, horregatik ere nik eskerrak eman bat diztut, pertsonal mailan,
Eta bueno, besterik gabe, hor Lurdesek horrela hasi zuen bere bilbidea, baina bere lan ibilbidea behintzat Oarsoaldeko AEK-an amaitu du, edo amaituko du, oraindik ez du amaitu. Eta beraz, eskatuko diegu mesedez Oarsoaldeko AEK-ko irakasle eta lankideei ateratzeko ona eta bertso bat botatzeko. Bueno, Lourdes, denek ezin izan dugu etorri, liatua gabiltza asunto batekin, eta bueno, selekzio polita ekarri dugu. Eta, bueno, behin bakarrik ensaiatu dugu, beraz. Urbildu pixkat. Duela 40 urte, heldu zinen AEK-ara, ordutik zure ekarpena, ordainezina izan da, lanerako fin edo, antzerkirako behar bada, inguruko entzako prest, animo zein besarkada, merezitako atxedena, oso hurbildu zu jada, Lourdes eguna iristean, umezurtze egongo gara, lankide baino gehiago, gudenon ama baitzara. Lankide baino gehiago, gudenon ama baitzara. Ederra kuadrilla, Oarsoaldeko AEK-atik etorritakoa. Noski, Oarsoaldeko AEK-an ari da oraintxe bertan Lourdes, baina familiatik ere batozio, bere zen horiek guztiak, euskararekiko harreman hori eta pasio hori eta euskara irakatsi eta bere alde lan egiteko zen hori guztia. Eta beraz, familiari ere eskatu nahi diogu ateratzeko. Aitziber hemen dago, ez dakit beste norbait ere aterako den, baina, bueno, eskertuko dizuegu Izebarentzako hitz batzuk botatzea. Bueno, ni nator, baino denon partez. Arro herri, plaza simbolikoan gaude. Herri izaera aldarrikatzen duen plaza borobilean eta Arro esan zigun amonak 11 aldiz Juan Cruz Apirain gure aitonak jarri zuela hemen ikurrina lehenengo aldiz. Familia bere horretan etortzen da, ez dugu aukeratzen. Egokituriko tituluak funtzioetan edo ekintzetan gauzatu daitezke edo ez. Ez dago egiteko zehatzik, ez dago obligaziorik. Idealizaturikoak edota bete behar gisa jotzen ditugunak kulturalak dira. Hor egon gaitezke familia bezala edo ez. Aizpa eta biok ama garaia da, baita Izebak ere. Eta zenbat aldiz pentsatu ote dugu, izango algara merezi duten gisakoak, maiteko algaituzte guk Izeba maite dugun bezala. Etxe askotan, eta gurean ere, Izeba, isa izen txikiarekin eta Osaba izen txikiarekin esan ohi da izena atzetik dutela. Bat baino gehiagotan daudenetan, zehaztuta gelditu dadin nahasterik sortu gabe. Gurean, Izeba hutsa esaten denean, ez da inoiz gaizki ulertzerik egon. Badakigu nortaz mintzo garen, Arro. Behar gorrietan horregotetik haratago askoz gehiago eman diguna da. Titulua ederki irabazia du. Are gehiago, badakigulako ez duela bete beharrez egin, plazerrez baizik. Izebak momentuak oparitu dizkigu, irriak, bidaiak, goxokiak, errezetak denbora eman digu, musutruk, baita Osabak ere. Osaba ere halaxe esaten dugulako, hitz edo izen txikiri gabe. Arro Izeba, 23. korrikak Euskal Herria zeharkatu eta hilabete gutxira hartuko duzu erretiroa, ofizialki. Errenteriako AEK-an eman dituzu azken urteak, aurrez beste zenbait euskaltegi zapaldu dituzu ordea. 23 korrika ezagutu dituzu,
Gurekikoak ez, baina herria eta hizkuntzarekikoak maitasunez egin arren konpromiso eta militantzia handiz egin dituzu. Identitateaz, euskaldun izateaz, harro. Harro herri, eginen dugu korrika izeba, aurtengoan azterketak euskaraz kolektiboaren alde, eta zuk segituko duzu korrika egiten herrian, altzan. Erretiro hartu arren ikusten zaitugu etxeko sukaldean hamarnaka pintxo prestatzen zerbaiten alde, edo txartelak saltzen edo mintzalagunean parte hartzen. Ez dugulako sinisten etengo zarenik, ez zinatekelako zu izango. Etxean, amona kontatzen zigun, bere amak onela esaten ziola. Ama, ez da esaten bi Espainiak elkartu gabe, eta egia da. Izeba ere ordea ezin da esan bi Espainiak elkartu gabe. Eskerrik asko, Izeba. Eta lehen entzun dugun, haitzi behar, marabila, lehen entzun dugun grabazio horretan, pixka bat labur biltzen zen, helduen euskalduntzeak altzan izan duen historia. Eta hor mugarri garrantzitsua izan baldin bazen hori izan zen Azpil AEK euskaltegia sortzea. Lehenengo Guardia Zibilaren kuarteltzarrean sekulako simboloa iruditzen zaidan niri behintzat. Eta gero Larratxoko egoitza horretan. Hor Azpilen hasieran egon zen Luis Mari Raya, eta Azpilen amaiera horretan ere Arantxa Zerezo egon zen, eta bilek ala bilek ere badituzte zuretzako pare bat opari bertso bat eta idatzi bat. Txuleta prestatu behar dut. Altzan eta euskararako bidean, altzazar batek beste altzazar bati, aitortzonerokoko gisa Lurdes zentzat ostatutako bertsoaren eskaintza izango da hemen. Oles beroa Lurdesi, altzatar petoari, leial zintzota maiteko, beti jaioterriari, hizkuntzari eman diozu, zenbat lan zenbat opari, euskara eta herria, batu zaizkigu den hori, aitortza publiko honek, goxatzen digu orori, erretreta merezita, zorionak nola ezuri, bidaide izan zarenez, aberastu gara elkarri, bezarkada estu bat eta eutsi gogoz bizitzari. Arro Lurdes. Familia erdaldunean jaio nintzen, ama horeretakoa, aita Errioxakoa. Hainbat arrazoi tarteko, biak euskara gabeak mingainean, bihotzean berriz euskaltzale petopetoak. Garai hartan eraldatzen ari ziren altza herria eta Donostiako altza auzoan jaiotakoani zaila izan nezaken euskalduna izatea. Are gehiago, kanpotik zetorren familia batean jaiota baldiman nintzen. Ikastolaren hastapenak ziren orduan, baina gure etxeko ekonomia urria zenez, gure gurasoek nahi eta ezin. Beraz, A ereduko eskola publikoaren alaba naiz.
Eta gainera, baserritar herri euskalduna izatetik, langile auzo gaztelania duna izatera pasazen eremuan bizi nintzen. Ni gaztelera hutsean, noski, arazori gabe. Guraso eskaltzaleak izatea ordea ez da ahuntzaren gauerdiko estula. Ikastolara ezin, baina garai hartako gau eskolara jo eta beraien seme-alabentzat eskolaz kanpoko euskara eskolak antolatu zituzten. Hala, beste umeek musikari edo saskibaloiari eragiten zieten bitartean, ume gutxi batzuok gure ez genuen hizkuntza bat ikasten hasi ginen. Gurasook eleaniztasunean aitzindari. Eta hantxe, eta garai hartan ezagutu genuen elkar. Larratxoko eskola publikoan, edukiak memorizatzeko prestatuta zegoen sisteman jarduna bukatu ondoren, txirrina jo eta zurekin eta zure metodologiarekin elkartzen ginen astean bizpairutan. Ama, atea, ireki ezazu ba, egunez egun eta urtez urte loro moduan errepikatzetik, zure horma irudiak aprobetxatuz, euskaraz historiak asmatzera pasatzen ginen inongo arazori gabe. Eta artean, euskarak guztiz arrotz genuen oraindik, harrigarria. Txirrinak eragingo ote zuen misteriozko aldaketa hura. Eta hantxe batzen ziren bi munduak. Nere bezaroan sartzekotan ziren neska txoro gaztelania dun gutxi batzuk, eta nera bezarotik atera berria zen emakume langile eta ausart euskalduna. Hantxe bertan, garaiko eta gaur egungo gure bi errealitateak, altza herria eta altza auzoa, naturaltasun osoz Larratxoko eskola publikoan. Geroztik, bide luzea eta zenbaitetan malkarra egin dugu euskararen alde, altzan zeinaekan. Saiatu gara sikiera, gehiegitan asmatu ez. Baina zuk eta biok saiatu garela badakigu. Laster merezitako erretiro hartuko duzu, eta horregatik elkartu gara plaza honetan zure familia, lagun, lankide eta ikasleo. Eta horregatik honako opari hau egin nahi dizugu. Zure gure altzak askoan, 23. korrikan euskararen lekukoa eramatea. Gu guztion partez. Euskararen transmisioa inork baino hobeto irudikatzen duzulako. Arro Lurdez, altza herria euskaldunagoa egin duzulako. Orain bai Lurdez sentitzen dut, baina etorri behar duzu gurekin. Beste txalo bat. Lasai guen, ez duzu zitzegin behar, nahiko atragoa da, gaurkoa. Beharrezkoa zen, baina atragoa bada. Bai, lasai, txoin. Hau ez da bukatu. Bueno, horrelakoetan opariak ere izaten dira, hasteko eta bain lehenengo opariaren berri eman dizute, kilometro hori jasoko duzu, jarriko naiz hemen zurekin, opari hori jasoko duzu, noski. Hemen kaskoan hartuko duzu lekukoa, kalambrea ematen duen lekuko hori. Eta, bueno, hasteko eta bain, Mariluk badu opari bat zuretzat, beharra da egora ez da honena Marilurentzako, baina nik uste dut merezitako opari bat ere, ekarriko dizula berak. Orain nirea gaiatzen da. Kaixo. Dakizuenez, ama joan zait egunotan, eta ez naiz momenturik onenetan. Baina zurekin Lurdez izan nahi nuen.
zuri egiteko zen omenaldi xume honetan ea parten hartzerik nahi ote nuen. Ez nuen bitan pentsatu behar. Ez nuen hartzerik nahi ote nuen. Ez nuen bitan pentsatu behar izan. Zeren ez dakit inoiz esan dizudan zu eta Begoña baterakin, Begoña arraiarekin batera erreferentziazko pertsonak izan zaretela niretzat. Erreferentziazkoak euskaraz bizi zinetelako. Ni ere Altzan jaioa naiz. Andaluziatik Euskal Herrira etorritako familia batean. Zuekin osatu genuen kuadrillan. Tamalez, ezin genuen harremana euskeraz hutsez gauzatu. Eta horrek niri kezkatzen ninduen eta inbidioa ematen zidan gure herriko bertako hizkuntzan ezin aritzea. Inbidia sano hura ikasteko gogoan bilakatu zen. Eta Azpil euskaltegian zu beste euskaltzale batzuekin irakasten ari zinetela. Euskara bidaia hasi nuen eta bidai honetan jarraitu egiten dut. Eta jarraiko dut. Gora gu Azpildarrok, gora herria euskalduna. Bueno, irikitzeak merezi du bai, ez? Noski, bai. Eta komplikatuena, igual lagundu pixka. Bueno, eta ez dira opari bakarrak, hemen Luis Marik, Butxek eta Arantxak ere beste gauzatxo batzuk dituzte zuretzat. Bueno, gogoratuko zaren. Ez dakit bera gogoratuko den, baina bi elementu hauek, bi oraigarri hauek guretzat oso garrantzitsuak dira. Hau egin zigun ikasle batek eta bagenuen gure Azpil horretan itxi behar izan genuenean, gorde nun, altxatu nun, eta egonda esperuan momentu hau iritsi. Eta hau da gure korrika txikian erabiltzen genuen lekukoa. Orduan, transmisioa, gure ustez transmisioa irudikatzen du, eta ez dakit asmatuko eten, A ber, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, denei etortzeagatik, egia esan, bueno, estimatzen dut, nirekin hola gogoratu izana, baina, bueno, irutze zain gehiegi dela, ez dakit. Ez dut uste, hainbesterako izan denik nire ekarpena, baina, bueno, badakit maitasunez egindakoa dela, eta, bueno, eskertzen dut.
Eta, hemen esan den bezala, urteak eman ditut, eta bandik ez dugu bukatu, aekan, helduen euskalduntzean, eta, esan beharra daukat, niri horretan aritzeak asko eman didala. Asko eman dit. Lehenik eta behin eman dit aukera maite dudan, gogoko dudan, eta betetzen nauen lan batean aritzeko aukera. Ederra baita, euskara ikasi nahi duen persona bati, euskara transmititu alizatea, eta, are ederragoa oraindik ikustea persona hori denbora pasala bere bizitza euskaraz egiten dula, ez da? Orduan horrek ez dauka preziorik. Eta horrez gain, zakiten mandizki gauza asko, pertsona zoragarriak ezagutzeko aukera, ikasle, lankide, lankide baino lagun, edo ez dakit, lankidea baino askoz gehiago dira niretzat. Eta, ikasle zoragarriak ezagutu ditut, eta hemen gainera gaur, hemen daude nire ikasle hasierakoak izandakoak, Enrique Kortabitarte eta Pili Ejido, aipatu nahi ditut, oso niretzat ere oso referente izan direlako, merito beharra zakaten klase haiek aguantatzeko, egia esan, eta gerozti badakit beti bere bizitza euskaraz indutela, beraz oso pozik. Eta, gauz asko eman dizkit, eman dit bizipoza, eman dizkit oso momentu honak, eta hoxe, eta nik uste dut, euskalduntzean ere aurrera pausak eman ditu hola, eta, horregatik, pozik. Badakit, oraindik, euskararen normalizazioa urruti da hola, oraintxe bertan euskararen kontrakoa oldarraldia bizitzen ari garela, baina zingo dute gurekin. Gaur du barru korrika pasako da, gu guztiontzat badakit oso une berezia dela, unkigarria eta, korrikak badu gaitasun hori ez da, holako zirrara berezia sortzeko gugan. Eta, aprobetxatu dezagun, goza dezagun denok. Eta erakutsi dezagun altzan arro gaudela euskaldun izateaz. Besterik gabe, nik uste dut momentu dela esateko, aprobetxatzeko hemen hitza emateko Lurdesi, jarraituko dugula lan honetan, euskararen normalizazioan jarraituko dugula, euskara eta askatasuna lortu arte jarraituko dugula lanean, eta beraz, gorde ondo lekuko hori, pasatzeko moduan egongo zarela momentu batean. Eta besterik gabe, aldetik, amaituko dugu hor banatu dizkizue papertxo batzuk, itxasoa gara kantua elkarrekin abesteko momentu heldu da, eta horrekin amaiera emango diogu ekitalditxo honi, eta Lurdesei egindako aitortza herritar honi. Mila esker zuri egindako guztiagatik, Lurdes. Azken txalo bat merezi duelako emakume honek. Begiratu atzea hortzingak suta gure begien zeruta begiratu maitea amildegi hartza biziak ia
ametsa ez bilatu gauean izagura zure begitan piztu da. Da ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko haiei esker, orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagun beldurra atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da. Gure ordua heldu da. Da ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Marko haiei esker, orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Da ez galdetu inoiz zer galdu genuen, gure ametsaren bidean. Izan garelako, oraindik ere bagara. Da beti izango gara. Da ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Marko haiei esker, orain itxasoa gara. Orain itxasoa gara. Zuri esker itxasoa gara. Burgos, eskerrik asko egindako guztiagatik.